Arratsaldeon, zer moduz zaudete? Ongi etorriak izan zaitezte crossover jaialdiaren 7. ediziora. Koldo Mitxelena kulturunearen hitzetan ere, eskerrak eman nahi dizkizuet, badakizue jaialdi hau Foru Aldundiko Kultur Departamentuak bultzatuta eta Kultur Faktori agentziaren laguntzarekin antolatzen dela. Gaur lehendabiziko eguna dugu, eta hemendik aurrera telesaiak izango ditugu protagonista. Telesaiak gainea protagonista hien inguruan hausnartuko dugu osagai desberdinekin. Arratsalde honetan euskara, fikzioa eta primeran. Hoiek dira osagaiak. Oain esaten den bezala, a los mandos, Leire Arrojeria utziko dut, ezagutuko duzute, jaialdiaren laguna ere bada, kazetaria, aurkezlea eta ziur bere ahotsa ezaguna egingo zaizuela, Gaztea irratian entzun ohi duzutelako esatari lanetan. Musikaz jorratzeaz gain, beste erregistro eta testu inguruetan ere murgiltzen da, Gazteako entretenimendu gu magazinean, eta horrez gain, espero telesaiak ikusteko ere hastia izango du, ziur. Beraz, besterik ez, esan bezala, gozatu, crossover jaialdiarekin. Aurrera. Bueno, mila esker Ilenia, eta mila esker etorri zareten guztioi, gugana hurbildu zareten guztioi, seguru, asko kostatu zaizuela iristea, dointzat guri bai, bidean galdu egin garelako, baina iritsi gea, estreinatuko du gaurko eguna, eta Ileniak aurreratu duen bezala, euskera fikzioa eta primeran plataformaren inguruan hitz egingo dugu, izan ere primeran plataformak euskera eta fikzioa uztartzen dituelako besteak beste, eta horretarako luxuzko gonbidatu batzuk ekarri ditugu, gaurko protagonistak izango direnak, alde batetik Alex Gibelalde, primeran plataformako arduraduna, eta bestalde euskal fikzioko bi erreferente eta bi aktore handi ekarri ditugu, hurbildu dira guregana, gai honen inguruan, hitz egiteko, Sua Enparantza eta Jon Olivares, txalo bero bat eskatuko dizuet beraientzat. Bueno, arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon. Bueno, pixkat kokatzeko, gaia kokatzeko. Badakigu ikusentzunezko edukien kontsumo asko aldatu dela azkenengo urte hauetan, testu inguru asko aldatu da, telebistaren audientzia asko jetxi da, telebista lineala asko jetxi da, eta horren ordez streaming plataformen kontsumoa igo da. Eta galdera bat duetan nahi dizuet, Sua eta Jon, zuentzako aktore bezala eta ikusle bezala, zein izango litzateke primeran plataforma, kontuan izan da euskerazkoa dela, euskalduna dela, eduki euskaldunak dituela eta doakoa dela, primeran plataforma ideal bat zuentzat nolakoa izango litzateke? Azte nolako galdera, azteko. Zuena, jozu, aztea? Horrek ja gauza asko betetzen ditu, idealizateko zen doakoa izatea, euskaraz izatea, ez dut uste beste, bueno ez dago, beste plataformarik. Baina, bueno, la jartzen maga ideal, eta ez da lexo aurrekontu problemarik izan gabe, ez dago aurrekontua libre. Kenduko nituzke anuntzioak uste dela, baina, bueno, hola ideal, ikusten naizela eta, hori eta ez dakit. Eduki aldetik, zenolako edukiak nahiko zenituzke ikusi. Juego de Tronos euskaldun bat adibidez. Bai, akzio gehiago igual. Eta hola guretzako lan pixka gehiago ere, bai. Gehiago sortzen badira. Badago, ez, eta lehen egon gara aipatzen gainera, ez, fikzio asko dago, eduki pila bat daude primeran plataforman, baina eduki asko dia, ja urte asko dena, gu, Sua gazte dalako eta ni berandu hasi naizelako, urte gutxigoa zontan, eta orduan, hor dauden telesail gehienetan gu ez geuden ez ginen ez da aktore, ez? Uste dut, orduan, telesail berria sortzea, euskerazko fikzio berria egitea, akzioarekin, aukera gehiago. Hori lanean egoteko, eta lehen aipatu duguna, eta dudan nago, baina esan ingo dut, katalanak daukaten ikuspegi hori fikzioa egiteko, eta badaukate sensibilitate berezi bat, edo zerbait, hori pixkat bere ganatu, eta gurera ekarri,
gurea egin, ez kopia bat ez izateko, eta hori txertatu primeran plataforman. Hori izango zen. Aipatu dezakezu hola telesailen bat zuretzako katalana dena, hola erreferentea dena edo, ez dakit. Referentea ez dakit, baina, bueno, asko daude... Bere garaian Merli, adibidez. Bere garaian Merli, gero, azkena ikusin, bueno, ez azkena, baina self-tape bai, adibidez, gero zeuan bat, YouTubeen ikusin, bala pandemian, orduan, motza, 20 minutuko kapituluak, naizela gogoratzen hori izenaz, baina... Pulseras bermaias. Pulseras bermaias, eta, bueno, badago, ez? Eta beraiek badaukaten nola baiteko indarra edo... Indarra baino... Iniziatiba. Bai, iniziatiba botatzeko YouTube. Apustu egiten dutela horrelako edukietan. Eta YouTube batean, telesel bat batzen dozu katalanez, eta katalanez ikusten dozu, eta orduan hori, bueno, primeran oin badaukagu, baina guazen hori elikatzera. Bueno, badaukagu, baina nahiko berria da, ze primeran plataforman inguruan hitz egiten ari gara zuek plataforma horretan agertzen zeate, zuen edukiak agertzen dira, geroxeago hitz egingo dugu eduki horien inguruan, baina primeran plataforma gauza oso berria da. Ez du, ez da urte bete. Zazpila bete ditu. Bueno, aurtzu txiki bada, primeran plataforma. Bideo txiki bat ikusiko dugu aurkezpen moduan, bai, permiso ematen diazu, Alex. Ikusiko dugu bideo txiki bat, eta zurekin, bai, asmatzen deten ordenagailuakin, ez dakitela non utzi dudan lehen. Ze serio jarri nahi zen. Alako batean asmatuko dut, Ikusentzunezko produkziorik ez duen herri batek ez dauka kontakizunik. Primerako herri batek, primerako kontakizuna merezitu eta bere hizkuntzan. Primerak, euskarazko eta euskal edukien streaming zerbitzu berria da. Munduari zabalik dagoen euskal leiho digitala da. Gure hizkuntzan askotariko eskaintza eta kalitatezkoa bermatzeko jaioten plataforma. Gure kultura ingurune digitalean proiektaturik eta konektaturik. Gazteekin, hots, etorkizunarekin lotzen duen ekimena. Euskalari eta euskal herriari buruzko edukiak eskaintzen ditu primeranek, mota guztietakoak. Filmak eta telesaiak. Bai euskal produkzioak, bai nazioarteko fikzio ospetsuak. Dokumentalak eta divulgazio programak era guztietako jendearentzat. Euskal musika eta estena. Gastronomia. Gure historia eta tradizioak. Gure kirolak. Eta jakina, entretenimendurik onena. Eta txikientzat, gure etorkizunaren oinarria diren horientzat. Kalitatezko edukien eskaintzarik onena euskaraz. Primeran, euskal mundura irekitako leiho digitala. Bueno, Ole. hazen olako, sarrera, Dala zazpila bete. sekulako musika epikoarekin. Bai, hombre, eske momentu importantea zan, Oso importantea da. Apustu oso handia delako, erronka oso handia delako, eta, bueno, ze momentutan gaude. Bai, azkenean zuk esan ez du, ez? Kontsumoak nola aldatu diren, osea, denbora asko pasada ja 10-12 urte, streaming plataformak sartu zirela geroz eta indar gehiagokin, batez ere azkeneko 6-7 urtetan, eta pandemiakin ja topera, ez? Orduan... Bueno, ja da, etxeko mandoan bai, badaukagu Netflixen botoia. Osea, guk telebista ikustea eta telebista piztea, baina zer ikusten duzu, bueno, edo zer gauza, ez? Plataforma, albisteak, bueno, eta orduan, nik uste gure arazo handina euskara eta fikzio eta zaigan hitz egiten da, azkeneko urte hauetan galdu egin dugu generazio bat euskeraz fikzioa kontsumitzeko eskaintzerik ez zegoelako, ez? Eta, bueno, orduan, refleksio bat egiten da, eta esaten da, bueno, eske hurrengo urteetan hau martxan jarri behar da, ze bestela, oraindik gehiago galduko dugu, eta jende gehiago galduko dugu, ez? Orduan, bueno, 7 hilabete bakarrik pasadia, baina egia esan da, primeran atera da gaina urte eta erdiko lan bat, ni berandu sartu nintzen, ni maiatzen sartu nintzen lanera, iraian atera zen, baina taldearen lana, osea, izan da titanikoa, ez? Azkenen horren beste eduki, horrelako plataforma baten eskugarri jartzeko jendearentzat, ez dakit, ni oso pozik nago. Baina esaten ez dutena, orain hori elikatu behar da.
ez? Eta lehenengo, atera ginenen irailean, genduken gure lehenengo fikzio topa, ez? Itxaso ezagutzen badezute. Eta, klaro, azkenen jendeak horrelako edukiak eskatzen ditu. Ze pila bat ikusi da. Beraz, plataforma hau sortu zanean, EITB-tik egintzan diagnostikoa zan utxune bat zegola, ezta? Utxune bat zegola. Utxune handi bat, ez? Ez da utxune bat. Azkenen gure ohiturak aldatu dira. Gure ohiturak azkeneko 10 urtetan aldatu dira eta askotan esan da gazten ohiturak, eske ja ez da gazten ohiturak, ja adin guztietako ohiturak aldatu dira. Pentsatzen bazute asko zuen gurasoak askok ere streaminga ikusten dute. Ja ez dago generazio aldaketa hori, igual bai kontsumo nivelan, baino ez ohituran, ez? Eta orduan gu euskaldun bezala eta euskal zerbitzu publiko bezala gure beharrezkoa da hor egotea, ez? Eta gure lekua bilatzea. Eta nik uste primeranen helburu hori da, euskal ikusentzunekoak plataforma bat eskuragai dagoela toki guztietan, ez? Bai, gure telefonotan, telebistetan, ordenagailuetan, eta orain ikusentzuneka kontsumitzen ditugun toki guztietan. Alegia, helburua dela bermatzea euskal ikusentzunezko edukiak sortuko diala eta zabalduko diala eta jendearengana iritsiko diala plataforman bitartez. Hori da. Utxune dagola, utxunea egon dela edo dagola, komentatu dugu, streaming plataformak, lehenengo streaming plataforma delako euskalduna, euskarazkoa, doakoa, kalitatezko edukiak dituenak eta gaina eduki propioak sortzen dituna, originalak, primeran originalak atal horretan, baina beste utxune bat ere nik uste bazegola, telesailak edo fikzioa sortzeako garaian, edo nola ikusten zute zuek utxune hori zuek bai ikusi dezute edo ikusten dezute? Bai, oraindik badago. Nik beti ukidez txikitan goazen bai ikusi dugu, baina gero iristezera adin batera, esatezula, orain euskeraz zer ikusiko dut. Leheno Goenkale zegoen, baina orain ja, nik hori, nien ez iritsi Goenkalera. Nien naiz iritsi guazenera. Hortxe. Hor diferentzia. Orduan bai dagoela utxune bat, ez duzu ze ikusiko dut, ez dago ezer, azkenan kontsumitzen duzu erderaz, edo inglesez, edo beste hizkuntza batean. Orduan hor lan handia dago. Bai, ni garai baten, karo, Goenkale nik hasi nintzen umetan, amamak ikusten, eta Rinkola, eta goratzen naiz Hasiberriak, eta, garai baten baseuan, ez? Martin, Jaunda Jabe, Bieta bat, pila bat. Gaina guzti horiek bai badaude. Hori da lehen esaten aipatzen ebana, ez? Oso nostalgia da, ez? Hori da. Gauza berrikik marria. Eta oso polita da, hor egotea eta eskuragarri egotea, gaur egun modan dagoen formatoan edo, ez? Oso polita da, baina egia da, heldu zala puntu bat, bukatu zan Goenkale, bukatu zan, eta intzan hor saiakera bat, Altxasukin, Ondarraoak, Alardea, iesaldia hor, saiakera bat intzan, gu hor postu ginean, motibatu ginean pila bat zengen du, azte dago, baina hor berriz etenalditxo bat egon zan, eta primeran honekin, bada, ez? Posgarria, eta bide bat zabaltzeko esperantza pizten da, bai. Eta guain, iraganeko telesaioiek aipatu ditugula, denok ikusi ditugula, denok ezagutzen ditugula, zuek uste duzue gaur egun zailagoa dela jendeari euskarazko ikusentzunezko edukiak saltzea, edo, adibidez, irabazi arte edo goazenen kasuan, sekulako fenomenoa sortu da gaztetxoen artean, baina Alardea edo Altxasu edo horrelako telesailak aipatu dituzula, kalidade handiko eta baliabide handia jarri dian telesailak dianak, agian ez da inbeste iritsi publikora, zergatik izan da hori, alde batetik plataforma eta baliabide guztiak ikusleen esku doan jartzea garrantzitsua da, interfaz on batekin eta itxura on batekin eta erreztasunak ematen dituen plataforma batetik, baina publikoak ere zenolako feedbacka erakusten du momentu honetan. Zuk dituzu zifrak momentu honetan. Nik esentzazioa bakarrik. Aber, zifrak, nik esaiz dut, orain, azkeneko 10 urtetan Euskal Herri mailan telesailak sortzeko
industria hori bastante galdu da, ez? Eta hori ala da, eta azkenen egia da telesailak egitea denbora asko eramaten du, finantziatzio asko eramaten du, eta, bueno, ontzan garai bat produktora ekoiztetxeak zeudela, eta eskaintza zegon, eta ikusi egiten zen. Gero, nik uste lehen esaten unakin batea, kontsumoa aldatu eginda urte horietan, eta fikzioa ez da telebistan konsumitzen, lehen konsumitzen da bezala, ez? Orduan, ETV baten jartzen duzu, dala 5 urte, gaueko 10etan jendeak ez da engantzatzen, ze publiko hori ez dago hor. Ohitura falta, ez? Bai, nik uste garai horretan plataformak egongo balira, izan duguna ondarra hoa. Osea, harrera desberdina izango litzakela, ezta? Ze zure denbora daukazu ikusteko, eta ez da, 10etan ez iritsiko. Ja ez ez ikusten, eta bueno, ez ez jarraitzen, ez da Hori inerrexo. itxasokin ikuste, edo True Detektibea ez da euskeraz egin, baina euskeraz bikoiztu daukagu, eta kontsumoa, ostra, brutala da. Eta ez, orduan, jendeak gogoa badauka. Telesaila ona balin bada, jendeak gogoa badauka. Kari, orain, rueda hori berriz martxan jartzen hasi barra daukau, ez? Eta, bueno, hortan gaude. Ohiturak berriz sortu, ez? Claro. Osea, ohitura galdu da, egin baten galdu da euskarazko fikzioa ikustean ohitura galdu inda, guazenetik eta irabazi artetik datozenak helduko diote, lan bat inezkero, hor, baina egia da, plataforman beharra, zegoala, ETV gaur egun ja ohitura hori galdu da, ez? Ostiraletan, gaueko 10etan... Claro, ez que ja kontsumo ohiturako oso desberdina, ja. Eta koreanoz ikusten badugu nola ez dugu euskeraz ikusiko. Ez da hizkuntzaren arazoa, ez? Azken da eduki potenteak egitea eta hori titulo berri politiak eta potentek itea. Bai, gustatu zait asko, Alex, erabiliezun metaforari gurpila berriro martxan jarri berdegula, alde batetik, ekoizpen hoiek sortuz, ekoizpen hoiek ekarrita, sortuz, bikoiztuz baita ere, azpititulokin ekarrituzu ere bai telesailak kanpo produkzio hoiek, eta rueda hori martxan, bai. Euskarak inazi baino nau, guk plataforman kriston telesailak ditugu, bikoiztuta edo azpidatzita, gehienak nordikok, frantsesak, alemanak, ez die oso ezagunak, ez die Netflix edo HBO egon dien telesailak, behizta via Play, Europa iparraldean player haundienetako bada. Telesailak pasada badie. Nik, lehenguan de arkitekt ikusi Norvegiako bat, 4 kapitulokin, kriston kalidadea daukate eta euskeraz daude. Baina ez dago ohitura oraindik. Ez daukago ohitura eta ez gea denbora txartzen edo aukera ematen, ez? Bai, agian beste plataforma batzutara jotzen dugu. Bai, normala da, saturauta gaude, plataforma pila bat daude. Orduan, primeran ez da zu eserita lehenengo gauza jartzen duzun plataforma. Falta da mandoko botoia. Bai. Primeran jartzen duna. Edo horrelako telesai potenteak egin eta jendea ohitzea eta esatea abitu, telesai hau dauket eta orduan, hemen geratuko naiz. Bai, amu moduan. Amu bat berdez. Hori da. Ohiturak sortzen juteko, ez? Eta izatea ohitura eta primera den. Abertze dagoen. Abertzer dagoen. Eta elikatu eta nobedadeak, eta bai. Bueno, ia da denbora eman bertzaiola plataformari hasi berria dalako, eta zu komentatzen zenun bezala, rueda hori martxan jartzeko, telesailak sortu, plataforma jarri, ze gehiago behar dugu jendea erakartzeko. Baia publizitario haundi batzuk kale, Patriakin egintzan bezala, leheno komentatu duzu, polemika handia ekarri zutela beste baia haundi horiek, edo zer egin behar da jendea erakartzeko eta plataforma ezagutzeko. Ze guaindik jendeak, esate jozu, ETV-ko plataforma zen, nahieran, eta normala da, Netflix etorri zanetik gero ditura bihurtu arte, denbora pasatzen da, eta inbertso pila bat egiten nahi bai edukiekin, bai telebistako kanaletan, bai gure saretan, denbora behar da, eta azkenen jendeari sartu plataforma hau dela. Nik orain ikusten detena da, jendea sartzen da, eduki hau badakielako primeramen dagoela. Orduan, 20.000 espezies de abejas. Bale, edukia ezagutzen dut, eta gero plataformara jotzen. Claro, esaten du, ostra, hau primeraren dago, bertan noa ikustea. Ez detena ikusten da hortik beste aukera bat ematen dion, edo hor begiratzen jarraitzen duen, edo oraindik kontsuma oso impulsiboa da, hau hartu eta banoa. Bueno, norbaitek seguru baietz, ez? Bai. Askok igualingo dute hori ikusita banoa, baina beste, ja saltzeatzen azten, eta hori, de arkitekte esan duzunaren hori brutala da, telesail hori, eta izugarrizko kritikak izan ditu, eta bai, derrepente ikusten duzu, eta igual, venga, bueno, hori, ohitura sortz. Bihurtzen, guk azkenen ia 1.000 registratu dauzkagu ja urrengo asteetan.
lehengoan kalkulok egiten. Netflixek penetrazioa Espainia mailan 18-19 inguruan dago. Guk 1.000 euskal hiztunekin 13-14 da. Osea, aukera ematen hasi da jendea, hortik ohitura bihurtzea, Poliki. Pixkanaka. Bueno, baina behintzat, martxan jarri da plataforma orain dela gutxi, urte bete ere ez da pasa, 7 hilabete, esan dezu, Bai, ez da? justo. 7 hilabete pasadia. Ze valorazio egiten dezu zuek, zu buru bezala zuek bertako aktore bezala, plataformarena, momentu honetan? Bi edukitopetan. Claro. Gure detektibea eta irabazi arte. Osea, bi horiek, Guretzat marabila. claro, horrelako edukiak eukitzen baditugu, erregistratuen jendea sartuko da eduki gehiago kontsumitzea. Bueno, eta baita, ni pixka beti bronka botatzen baita gizarteari, ez? Jende asko eskatzen du euskerako plataforma eta aukera eman, baino saiatu ere ikusten, ez? Azkenen hau rueda bada, baita, gero ez da jende gehiago ikusi, gero ez da gauza gehiago inditzazkegu. Ni egia da, turekin harritu naizela. Gainera hori gu gaztelera zingendun, eta horre... Bikoiztuta dago. Bikoiztuta dago, eta hor guk gaztelera zingendun, da Televisión Españolan estrenatuko da noizbait, estrenatuko da, ez dakik noizbait, ez dakigulako noiz. Eta primera estrenatu zen euskeraz bikoiztuta, eta ni harritu naiz pila bat, zema jendek ikusi duen, eta esan dian zerbait, tura ikusi dut, no seke, eta harritu naiz pila bat. Osa, ordan badabil sortzen zerbait, ez? Martxan jarri dozu errubera hori. Eta lehen esan zuna, Turek kanpaina potente batekin atera genuen. Osa, Ture, karo, irabazi arte Ture... Ikusi ez dunak ebai ezaguna ingo zaio. Karo, azkenen Bai, produkzio topak dira, ez? Eta hoiei baita ere, promozioa martzaile hori eta ezagutzera ematea. Eta, markatu. Ez barkatu, ez? Eta gero, esan beharra da, bai, nik askotan aipatzen duten gauza da, gaur egun Euskal Herria, telesaien munduan, audiovisualan munduan, Euskal Herria, Euskal aktoreak, ez noi esatera modan gaudela, baina badago zerbait, oso piztuta dago Euskal Herrian, ez? Bilbon gaur egun... Bai, gozea badago. Bai, eta kanpotik betortzen dira ona, ez? Begiratzera, zer dagoen, eta guri, bai Euskal Herriko ingurua, parajeak gure idiosinkrazia. Hori da, orduan, oso ondo dago, kanpotik etortzea, baina guazen guk, gure altxorra erakustera. Gure kontakizunak kontatzea. Orduan, badago olako mugimendu bat nik igartzen dut modan gaudela pixkat, Euskal audiovisuala. Orduan, oso importantea, garai oso ona uste dut, horra apustu eitzeko eta sortzeko, eta oso sortzaile ona dauzkogu, eta bali badago Bai, nik pixkat esplikatzen, ez, azkenen orain, euneko 6 eta legeak baita dio, edozein plataforma publikoak aurrekontuaren euneko 6, bla, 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 fikziora bideratu behar dela, ez? Orain arte, eraman da asko pelikuletara. Eta orain, salto bat eman da, ja, primeran sartu zanen planetan, ja, 2023ko deialdian sartu da, telesaiak egiteko aukera. Eta lehen urtean bastante proiektu presentatu zen, eta hortik goazen eta irabazi artek baita sartzen dio hor barrutik, eta berritzen ari dira, ze. Lege aldetik edo legislazio berri aldetik atera da aukera. Claro, legeak laguntzen du, beharrezkoa da inbertsioa egitea gainera, ez da bakarrik guk nahi dugulako, behar dugulako, bi gauzak. Orduan, behartuta gaudeo zaudete, mota horretako proiektuak babestera edo bultzatzera. Beti euneko 6 da, baina lehen zinerazi joan gehiena, hor jartzen duna ETV-ren laguntzarekin, Televisión Española laguntzarekin, horregatik sektorea potentziatzen da, baina telesaiena hemen etzegon sektorea pixkat baju zegon, da etzegon gehiegi telesaien inguruan. Orain reaktibatzen ari da. Bai, streaming plataformak bai eman digu aukera, historia luzeagoak, pertsonajeak gehiago garatzekoak, eta nik uste horrea igeala mugitzen. Eta 2023tik 4 proiektu daude, udazken aldean grabatzen hasiko direnak, espredunak urren urtean ikusteko. Eta horreratu dezakezu? Bueno, lehen ondarrabak esan duzute, zeruagoak hor iraian hasiko da grabatzen, bigarren parte bat, bueno, hor daude batzuk, moraiz pixkanaka esate. Eta orain dago irikita 2024ko deialdia. Orain ari da jasotzen, maiatzaren 17 arte, proposamen berriak, hor gauza asko behiratzen dira, gidoiak, historiak, eta, baina, denbora eramaten dute,
Hori dana aztertzea, esan nahi duzu. Ez, aztertzea ez, ideia azten zea, negoziatzen zenba diru, zeinekin, eta igual grabatzen da urrengo urteko udan, urrengo urteko udazkenean. Eta estrenatu, Lehen Patriataz hitz egin genuen, Patriak ideia zenetik grabatu zen arte eta estrenatu zen Pero arte. zu HBO zinan momentu horretan, hori ze urtetan izan zen? 2016an izan zen pixkat hitz egiten hasi ginenen, eta noiz estrenatu zen, Hogeian. Wow. Osa, 3 urte, claro, produkto potente bat Bai. zen, baino... Bueno, eta kasu horretan, sortzaia, Aitor Gabilondok, 3 urte atzera, ja zeuan, lehengo ideiekin, zirriborrekin, 5 urteko proiektu bat. Baina bai, karo, ideia, azten danetik, maigainera, gero, ja lehengo harremanak nora, nun, zeinekin, rodatu, Ta saldu, 2 urte, proiektu txikiak, 2 urte. Irabazitagoa zen guai daude, funtzionatzen jarraitzen dute, eta orduan normalena da berritzen jarraitzea, ze jendea fenomeno batzuk die, osea, fenomeno batzuk zeate. Bueno. Eta orduan, eta nahi asko Ke gustatzen dure. zait, goen kali izan zana, gero guazen mank, eta baita Ah, komedia bai. asko Bai, gontzan, bai. engantzatuta, Bai. jende batera mantzuna, eta orain, Bia, zuek hori ari ez dago zarete. orain. Nik uste Bai, errelegu komentatzen hartu dut. idea zuen, Bai, pixka bai, bai. bat. Bai, guztiz, guazen eta irabazi arte biak daude, biak dira, Claro, eta- Bai, falta dela pixkat gazteaentzat, oza, pixka bat tarte hori. Ba. hasi berriak bat. Zuk ez duzu. Nik ez dut. Bueno, nik ikusiet primeran, esan behar dut, sartu nintzalatzek, nik orain kale hasi berriak Martin eta idana ez dut ikusi niz iritsi. Baina, esan nun, primeran behiratuko eta bernola zian, eta horrego naiz kotillatzen. Hori oso interesgarria da, hori daukezu guazen gaztetxo, gero irabaziar sartzen da, eta oin, Claro, hor bai dago lautxunea, lehen zer esan duguna. ikusten dut, ez? Eta kusaiatzen garen, esaten dugunen zer nolako edukak nahi ditugun, beti esaten dugu hori, pentsatu 16-20 urteko Bai. pertsona batek, eta Zer baita ikusten esango du. dizut, eta hau gure arte nola gaudela, azkenen telebistarako egin dian produktuak oso garbiak die, ez, beti. Claro, baina hau plataforma bada, eta 16-18 urte, gauza pikante, pixka provokatibo egitea, ez? Ba, Pixka- elite bat. Bai, egia da. elite batzuk, claro. estil hori ez dakit Hori ez dago. daudela Telebistan ohituta. badaudela filtro gehiago Bai, edo eta tabu super gehiago. Zuriagoak, Bai, zuriagoak. Ez gai esan, baina Bai, bai, txuria da, Zuriagoak. bai. Ja, bai, egia da. Ez da Gainetik berdina, zu kontatzen, eseri eta claro. Gardenagoak. atera, edo zuk erabaki zer ikusi. ez? Beraz, ze motatako edukiak topatuko ditugu gaur egun primeranen, eta etorkizunea begira, ze motatako edukiak. Horatzen naiz, hau, galera egin dizula mikro atzean, eta esan zenian gauza bat, esan zenian, baina hori igual ez dut esango. Baina nik baina esan ingo, Ez dakit, bale, esan esan zenian, gogoratzen. Netflix eta filminen arteko nasketa bat. Hola, gu ulertzeko. Karo, osea, agiez, niretzako, Netflix da oso komertziala eta oso Bai, mainstreama. zurigoa da, bai, ez? bai. HBO eta filmin provokatibo godia, historiak beste Ja. desberdina dia, ez? Nei nasketari gustatu litzaiake, zergatik Netflix baita, ze behar dugu jendea sartzea, eta pixkat komertziala o irikia izan barrauke. Bai, eta euskera bai kontsumitzeko eskubidea eta aukera izan behar dugu gauza komertzialak eta gauza bereziagoak edo Karo, kulturetagoak edo ez dakit nola esan, baina batzutan mugatzegea, euskalduna mugatzegea nahi dugu izan, euskerazko edukiak izan behar du oso, ez dakit, zuzenak, sakonak, eta bueno, txoakeiak esateko, edo parreiteko, edo harinkeritaz hitzaiteko aukerare izan behar dugu, Bai. euskeraz, ez da? Bai, Nik uste behintzat baietz. hori defenditzen, edo hori. Eta artista gara hori itxen ere, Zuk esan aipatu dituzunak, bueno, Jo, Guazen guazen Mank. manketa ezian. Bai. hombre, komedia euskaraz, osea, 2000 garrana markada, 2000 eta Bai, bai. garrana No, baina stand-upa modan jartzen nahi dare, bai, euskeraz. Bai. Bueno, eta aparte, fikzioan aparte, plataforma ere programa, entretenimentzko programak ere egiten nahi da, hori, alde hori igual horrek hartzeko, eta fikzioa... Eske pixka hori bat nahi entzun dut, baizik. Alex, komentatzea, guai momentu honetan ze eduki dazkazue primeranen, zeintzu dira hola azpimarragarrienak, edo pixkat, Osea, saldu idazu plataforma pixkat. bi alderri egin lantzen, pixkat, epeluzera fikzioa eta historiak Bai, komentatu dituzun itxaso, Bai, detektibeture irabazi arte. Telefono. Eta beste aldetik eduki asko freskoagoak, ez? Ba, orain adiez maiatzean, ba, Iban García eta bere amakin grabatuko dugu. Bueno. Oso katxondoa, elkarrezketakin, hemendik gutxira ikusten hasiko zarete, bueno, aiga Osa, gauza... fitxatu egin dezue.
Ez, bueno, Iban gero beste musikal bat egiten, udazkenerako. Ez fitxatu egin dezuena eta esan dizut, ze gazteako aidia guain lanen, ez dakit horregongo dan trasbasea, bueno, egongo da. Ze, eske bizikidetza nola da, primeran eta ETB eta ze hor, Danak edukiak, Baita, Danak baina bat. barrutik peleatzen. eske horregatik. Lotxagabek. Baina, bueno, azkenen danak, eske, gutxi geha, Bai. eske danak teadako danen, ez? Baino bai, eta mai gainean dauzkagu beste 10-12 proiektu fresko hau azkarratera ditzakenak programak, ez telesaiak, eta horiek nik uste udazkenean hasiko dela primeranen lehenengo etapa ja pixkat originalagoa gure gauzekin. Loratzen, ez? Bai, Hasiko da. bai. Osa, gutxi gora bera, hasi eta urte betera, hor ikusiko dugu plataforma egonkortuta egongo da dagoeneko, udazkeneako, edo guaindik. Claro, baina ez, Patria, Johnson telesaia, Patria estatura 2016ko abenduan etorri zan. Lehenengo originala etzan, 4 urte beranduago arte atera. Claro, bakarrik mundu mailako plataforma bat, orduan dauzkaz originala, baina beste herrialtakoak. Guk ez dauke goi. Guk inbarrauke udana, eta gure hizkuntzan, eta... Claro, eske hori galdetu behar nizun, gu Claro. bezalako komunitate txiki bateko lako plataforma bat izatea, ze suposatzen du, ze Europa mailan komentatu zenean ez dagoela beste herrialderik hizkuntza gutxitu baten plataforma propio bat dunik. Orduan, Bueno, bai, gu izan gea lehenengoa, baina Bueno. nordikok 8 viaje ematezkigute. Osea, finlandesak kriston eduki iteituzte, egia da beste sektore, osea, haundigo die, gu baino bastante haundigo die. osea, baliabide gehiago dituzte, Bai. ekonomikoak. Bai, ez. Baina bueno, katalanak ere, gu baino asko Ja. haundigo die, eta baina ere beti inbertitu dute, eta beti eduki dute fikzioa, eta orduan errueda hori ez da inoz gelditu. Guk hori inbarrauko guain, hau eraiki eta Apustua. azeleradorea jarri, eta hauek lana egiteko... Claro, eske zuentzako, ze suposatu du plataforma honen, osea, nola ikusi zuen plataforma honen jaiotza? Aukera bat bezala, edo pixkat mesfidati, nolako harrera izan du zuentzako? Bueno, danetik, ez? Zalantza pila bat sortze jatzu, baina bai argita garbi aukera bat, ez? Nik lan, suertez, lan hain desiente indot eta Madrilen asko, oso polita dela, baina nik adibidez aukera eukin gana altzazu itxeko, itxian lan haitxia, euskeraz lan haitxia, euskeraz antzestea, nik beti izan dutena, aukera hori eukitzea da privilegio hutsa, orduan aukera moduan ikusi zan argita garbi, primeraren aukera, gero zalantzak sortzen dira, badago oin aukera telesail berriak itxeko, fikzioa euskeraz itxeko ingo da apustua, o primeran izango da bakarrik oin arte inda dauden telesail eta produktuak bolkatzeko eskaparate bat. Bueno, zalantza horrek sortzen dira, ez, beti, baina egia da, lesi entzunda eta ikusita zer etorri aldan, da zer badatorren ja, aukera oso polita, ez? Bai, motibatzen duen zerbait da, uste ez. Askotan egotera kastinak egiten edo, lehen esan deguna, nik azkeneko kastinak ditudanak izan dira erderaz, baina denak hemen grabatuko dira. Esatezu, hemen grabatuko dira, hori da beste kontua, dirua, eta baimenak eta ematen dituztera. Baina artezuk euskeraz bakarrik egin dezula, Bai, ez da? nik ez eta gozondirik egin. Bueno, hoi ez esan, Ez gutxi etxi zure burua. Bale, bueno. Bai, euskeraz horitu naiz. Orduan, netzako da lujo bat, oso errexe egiten dut, eta seguro sentitzen naiz, baina bai, hori esatizute, hemen grabatuko eta euskeraz, eta ez, erderaz, edo euskal tituloaz, hemen grabatuko eta erderaz, orduan, bai dago gogoa egiteko euskeraz hemen gehiago. Bai, oso polita da. Eta unkigarria da, aldi berean ni unkitzen naiz euskerazko proiektu bat tokatzagaten bakoitzean. Unkigarria eta beharrezkoa ere, bai, askotan euskeraz bizitzeko asko hezkuntzari begiratzen diogu, kalean ze erabilera dun euskerak, eta asko kuestionatzen dugu gure herria edo gure euskal identitate hori asko jartzen dugula askotan ezbaian, eta beharrezkoa da euskeraz bizi ahal izateko eta euskal komunitate osasuntsu bat edukitzeko, euskeraz ikasteaz gain, euskeraz jakiteaz gain, hitz egiteaz gain, euskeraz entretenimendua kontsumitzeko aukera izatea, ezta? Bai, azkenen hizkuntz txiki batekin, egira,
azkenik urtetako krisiarekin, eta bueno, ez da erresa izan, gu izan gara lehenengo plataforma lata duguna, gero katalanak hilabete pare bat berandu atera dute, orain zait estremeñoak erate behar dutela. Ahí ba. Claro, Pioneroak. jende guztia da, hau, nik lenguan belgakin eta... Jaso dezu Extremadurako deien bat aizu. Bai, justo Bai? bilera bat. Nola egiten da? Bai, ala izaten. Osa, erreferenteak bilakatzen nahi Eta, gea. bueno, belgak aurretik atera dute flamenkoan, eta, bueno, asko hitz egiten dugu. Nik asko galtzeiet zer funtzionatzen duen, zer gezu funtzionatzen, nola gazteak dauden edo ez dauden. Bueno, horregatik finlandesak asko aipatzen ditut baita. Finlandesak 2007 atea zuen. Haien nahieran hilean, bueno, digozte, ordundik. Eta liderrak diean, osea, totalean Netflixen aurretik daude. Ahí ba. Bai, Hori- gazte jendean, osea, totalean bai, Netflixen aurretik daude. Uala. Hori izango litzateke eszenario ideala primeran entzat. Bai, baino, bueno, bihar botatzen jate, oraindik. Bueno, erronka bezala guretzako, osea, erronka handi bada, hurrengo urtetan, hau hori, estabilizatu, kontsumoa geroz eta handiagoa egin, produktuak atera, eta ideiak eduki, eta baita hori, sektorea sortu, eske erronka pila badaude, ez da, osea, nik, merkatua, sektorea, dana ikustezunen estrez, ostra. Bai, erronka oso Claro, potentea. erronka oso potentea da. Orduan, baina guai dago oportunidad edukitzea, hoi moitzen hasteko. Eta nik uste gaina ez daula atzera bueltarik, ze... Zurrueda martxan dago, ja, Claro, ez da? osea, kontsumo berriak bermatzeko, hau da, euskeraz bermatzeko, hau da bide bakarra. Horregatik, igual primeran, igual hemendik 5 urtera ez da primeran izenago, edo ez dakitzen plataforma izango da, baina euskal edukiak egiteko beharra eta aukera egon barra dute, eta plataformak egongo dira. Bai, jarraipena eukiko dula modu batera, edo bestera. Bueno, 7 hilabete zoazte lanean, igual denbora gutxi da valorazio bat eskatzeko, baina, bueno, ze bilakaera izan du 7 hilabete hauetan, nola ikusi duzu, Alex? Nik pertsonalki, Bai. usten una baino beto. Osea, ez daizu, nik esperientzia nauken HBO-n atera genunen. Jendea itxoaroten ari zan, baino Juego de Tronos etorri arte etzan hainbeste igo. Osea, HBO-k funtzionatu zuen mundu mailan, Juego de Tronos zan fenomenoarekin, ez? Eta azkenen guk ez gauden nivel horietan, baino azkenen zenbakiak, baino portzentaiak horrela, ez du nik askotan portzentaiak behiratzen ditut, ez... Bueno, lehen osuak eskatu dugu Euskal Juego de Tronos bat. Claro. Agian hori izango Bea da. da, irabaztia. Hori da. Es que Bea da, egin. Euskal Juego de Tronosa bea da. Kalesi berria. Claro. Igual ez da konstiente, oraindik, baina... Primeraneko juego, Claro. argi eta Ojo, garbi. Bea dauke ja, baino, bai, bueno, hori esan dizuetena, ez? Azkenen hasieran ikusten zen jendeak kriston gogoaz daukela olako plataforma bat hartzeko, orduan erregistra eta kontsumoa lehenengo astetan tope egon zen. Gero, eta horreuki genitun batez ere itxatxita musikala auki genuen. Gaina saria jaso dula, Europa mailako sari bat jaso dula itxatxita, bueno, pelikula moduan dago baina, ez da? Ze hori ere bai gaztean hasi zan. Hori gaztean saretan, Hori da. elkarlan bat izan zen, bai, Miren Arrieta eta duplakoak ez zen. Nik dena tragatu nuen, Dena tragatu nuen. Bai, ez da? Bai. Oso polita, nahi oso Errexikusten da, polita eta- iritu Bai, zaidan. Baita hori bada eduki provokatzailea lehen esaten zenuen, igual telebistan ikusiko ez genukena, baina... Igual sorpresa daude Bai. etorkizunean. Primizia. Primizia, hombre. Gero, El Vasco ere, pelikula, oso ondo... Bueno, lehenengo asteak, claro, gordetak onduzken pixkat, astero... Karamelitas. Claro, baina gero ez dauzkazu produktu gehiegi, eta orduan azaroan, goazen, preestrenatu genuen primeranen. Pero eske hori esan behar nizun, helburu bezala zenekaen, daukazue, astero 2 edo 3 eduki berri Eta hori, beti- kaleratzea, hori horrekin kunplitu ezue? Osa, hori ja iruditzen zait oso ambiziosoa iruditzen zait, Astero atera dugu, ez bali madatzerriko telesail berri bat, gure dokumental bat, edo eduki, kanpotik erostako bikoiztutako eduki bat, astero. Bai, eta daukagu planifikazioa urte guztia hola egiteko ze. Ez da askotan guk egindako produktuak, baina bai erosi, bikoiztu, edo azpidatzi, eta jendeari eduki berriak astero ekartzen. Baina, helburua bai litzake, ez? Bueno, poliki-poliki,
norberanak, ez? Norberan produktuak sartzen jutea hor, ez? Bai. Vale. Claro, hori da, ez? Hori, aipatu dozuna. Eta gehiago, askoz gehiago kontsumitzen dirana, bai. Ja. Claro, bai. Osea, Baina gero momentu honetan ze proportziotan egongo litzake o portzentaitan gure, osea, dauden katalogotik edo dauden eduki guztitatik? Es que oso zaila, ze kontatzen dizutena, de repente gure gauzak enduzken, el basko, Bai. pelikula bai hemengoa, goazen etorri eta bum, sekulako arrakasta, ze umek ikuste dute goazen dauntokin, orduan, primeraren atope. Gero abendua eta urtarria, pixka travesia al desierto, ze ez genuzken gauza potenteak hemengoak, ez? Bueno, altxa komedia monologo programatuk egun, pixkat, eta bueno, baino ez dizu trakzioa ekartzen. Eta horretorri da Jon urtarriago itamekan turerekin, eta nastu genuen irabazi arterekin, eta 20.000 espezies de abejasekin, eta konbo hori izan zen, bum, da, de repente, otsailean, 80.000 pertsona zeuden registratuta, eta 80.000 pertsonak ikusten zeo zer primeranen. Orduan, osea, ia euneak... Bai, datu oso ona dira. Karo, baina hori eustea zaila da. Orduan, horregatik rueda hori, eta nik esaten dut, urrengo hilabetek ez dira erresak, ez dauzkagu produktu asko gureak, bai estreno berriak. Baina, orain nahi egiten, udazkenetik aurrera, plataformak bere pisu hartzeko. Eta gaina ez dugu aipatu, baina plataforma berri bat aurkeztu berdezute, ostiral honetan, Makusi izenarekin, umei zuzendutako euskarazko edukiak, ez da? Hor, zenolako harremana izango dezue primeran eta Makusin artean, edo... Anai arre bat, anai zarra eta Makusi anai txikia, edo arre bat txikia. Bai, Makusi da klub bat eta plataforma berri bat, da euskeraz umei mundu digital berri bat. Eta nik uste azkenean zer da, ikuste dituzunen gurasok mobila manda, entorno seguru baten egoteko, osea, Makusi umentzako da 100%, marrazki dizudunak, dana umeena, eta orduan, lasai egoteko gurasoak, bai telebistan, bai tabletean, bai mobilean, edo zein tokitan onda, umek Makusin lasai biltzeko. Belaunaldi berrien ingurunea guztiz digitala da, eta ingurune hori bermatzeko izango litzake, no? Ingurune digital euskalduna bermatzeko modua izango litzake bai Makusi eta bai primeran, no? Ez dakit. Karo, Makusi umen aldetik eta primeran helduogo aldetik, ez? Eta horrela sortzen duzu ohiturak txikitatik. Txikitatik, Makusi, gero guaze, gero irabazi arte, gero ture, itxaso, hor, nire aipatu duzu hor, ez badagola, ez? Irabazi arte eta gero, puf, itxaso sartuko nuke. Bai, itxaso hor, bai, ez? Bai. Itxaso hori... Bai, ez? Piskator. Bai. Eta gero ture. Jo, ez dakit nola gabiltzan denbora aldetik. Nik ez. 5 minutu ditugu? 15 minutu ditugu? Oso ondo. Oso ondo. Bueno, azkenengo minutuak erabeliko ditugu galderakiteko, baina, bueno, trailer bat genekan, ture detektibearena, jarringo dugu, ondoritze bali mazaizu, Jarringo dugu, asmatzen baldin badet jartzen. Ikusten da nien aizela belaunaldi digitalekoa, A ber. Bueno, ture detektibean, bueno, aurkezpen txiki bat ingo deu lehenengo. Hemen protagonista... Hombre, hori izan izun. Protagonista bat izan da... Bueno, protagonista. Bueno, bueno, ture detektiba. Trailerra ikusiko dugu, baina zure ez dakit. Bueno, ture detektibea da telesail bat, Jon Arretxen nobeletan oinarritutako telesail bada, 6-8 kapitulo. Ez dakit oin momentu. 9 liburu daude. Ez baina kapituloak 6, ez da? 6 kapitulo. 6 kapitulo osatuta, eta hori, kontatzen da pixkat, protagonista da Malcolm Treviño, ture, dala pertsona Bilbon, San Francisco auzoan bizidan. Eta Bilbon kokatzen da, Bilbo ikusiko dugu. Hori da, Bilbo ikusiko dugu, San Francisco auzoan kokatzen da zehazki, eta, bueno, protagonista da ture, dala Gineako etorkin bat, pixkat bizitza aurrera eramateko eta, itzen dago. Pixkat aldrebesa dena, ez da? Aldrebesa da, baina askarra aldi berian, eta, bueno, bizitza topatzen dago aldabe moduan, eta detektibe lanetan hasten da, eta, bueno, hor bere abenturak eta kontatzen ditut, azkenean ertzaina beti atzeti dauka, baina azkenean ertzainarekin ere, bueno, ikusten dago ertzainak turek badaukala askarra dala,
lagungarria dela, eta, bueno, azkenean elkarlanean ere bukatzen du ertzainarekin, eta oso historia polita, divertigarria, oso erritmo bizikoa, eta, bai, engantzatzeko osagarri guztia Euskal Telebista. Gaina doan, ikusi dezakezue primeranen. Eta euskeraz. Eta euskeraz. Eta trailerra ikusiko dugu, asmatzen baldin bade. Etorri hona! Ez alarrik jo! Nahi beste hartzeko kutsa hutsik dago. Jakina, beltza naizen ez, lapurra ere bai, ez? Bai, hau neu naiz. Eta ala iruditu ezarren, niriko detektiberik onena naiz. Paperak izan arte, oarkabean pasatu behar duzu. Jarriten deño, sotxitxo bat zara. Atletikekoa izan, beti esan agur, eskerrik asko, gaixo. Bulegoa putetxe batean? Ez, bulegoa margotzen ari dira. Sartu dira beste etxeren batean? Bai, etxadiko beste bostetan zer ba? Ez dituzu auzokoango gaituko. Nik? Lapurreta batzuk egon dira eraikinean, zerbait falta zizu? Baina ze saltxata sartu zen. Bizkor, bizkor. Bai. Joti naiz, nire itzultzen espadidazu, hile egingo zaitu. Ies egin Bilbotik eta ez inoiz itzuli. Plan bat dut, baina zure laguntza behar dut. Kilo bat kokatuen beltza eta lergailuak dauzkan bairua zer aterako da bagaizki. Bueno, hortxe. Espaldi ikusi gabe. Zure pasada da, ze gainak nazte ditu oso ondo, komedia, thrillerra, poliziakoa, akzioa. Eta akzioa, leheno komentatzen genuen akzioa. Eta egia esan da oso ondo dago, eta euskera pikoiztuta kosta bite zaigu. Hori egia esan bada, kosta bite zaigu. Jende asko esan dit, ostra, hasieran narrara, baina gero engantxa bina ez. Ze historia inona da, ez jatzela konturatzen, ez? Bai, eta egia ere bai askotan bikoiztuta ikusten ditugun pelikulak edo telesailak jatorrian ikusi ditugula bikoiztuta gazteleraz, eta orduan euskerara bikoiztuta arrotza ite zaigu, baina ja, lehenengo momentutik euskeraz Doraemon gazteleraz zeinek ikusi du. Ja. Osa, hori ezin da ikusi. Claro, dragoi bolata. Edo ez. Hoi euskeraz eta ikusi, guk berda. txikitan, dibujo asko, mexikanos ikusten genitu ez dago goratzen. Bai, Disneyeko marrazki Pila biziunak. batzu den Bai. mexikanos Latinoan. eta zinen konturatzen. Bai, horren ez goratzen. Bai, La Sirenita, bai, eta, pila bat. joe. Bai, da. Karramarroa hor. Egia da, behitu etorri zait, ahotza. Bai, da, ohitura, ez? Ohitzen mazara hasieratik. Egia da, nik ikusi nahian lehenko aldiz, nire, gure pertsonak, gure pertsonaiak beste ahotz batekin ikustea oso hasiera baten, baina hortaz ere ohitu azkenean, eta bai, eta ez dakidan, hori, erritmo bizia, komedia, hori, ez, osagarri asko ditu dalako, baina aztu, eta azkenean oso gustora ikusten da, eta ez zara hartu ere itzen, bikoiztuta dagoen, ez dagoen, bai. Oso posi gaude, egia esan da. Harrerakin. Bai, harrerakin eta emaitzakin ni harritu nintzen. Ni, pertsonai txiki xamarra daukat, kapitulak aurrera joaten dian nenean, joten dela protagonismoa hartzen, baina orduan ere rodajea izan zen oso tarteka joten nintzen, ez? Batez behar ziren. Eta orduan ez nekien oso ondo zertan, ze hitzen zeuden, hola argita garbi. Orduan, hasi nintzanean juten eta gero ikusi nean emaitza, okston posa hartu neban eta harritu nintzen pila bat, bai. Durek Televisión Espainolak ere aurkeztuko du momentu. Laizter, teoriaz. Ez, esanet, oraindik guk ezagutzen dugula, nik espero dut urrengo jaetan Televisión Espainolak estrenatzen duen, pentsatzen arrakastu dukula, bai, oi hartzuna hundi dukiko dula. Claro. Bai. Eta esatea primeran estrenatu zala, Hombre, arrotasun punto bat ematen du. Euskal Herrian, ezo? Beraz, esan daiteke, herri txikia izanik badakagula industria potente bat, aktore potenteekin, gidoilari potenteekin. Gidoi asko iriste zaizkizue, proposamen asko, leheno komentatu duzu, proposamenak... Bai, iristen die batzuk, proposamenetan dauzkagu, bete barrituzte gauza batzuk, ez? Euskeraz puntuak, eta euskeraz balin bada gehiago, emakume zuzendaria balin badira gehiago. Danak eko errute eusko freima ditzen duguna.
Basque frame edo eusko frame. Horrek esan ez zer da, ez dakit, norbaitek inventatu ditz hori, baina egia da nahiko erresa dela, ez? Euskeraz balin bada, nahiko, euskeraz da, ja badauka eusko frame, baina izan barauka, edo historia bat hemen gertatu duna, edo hemengo pertsona bat kanpoan dagona, edo zozer euskararekin, euskaldunekin zer ikusia duten historiak, ez? Azkenen hori bilatzen ditugu, eta geroz eta gauza gehiago tik hori euki, erresago, ez? Komite bat daukagu, eta komite hortan, ez dira ideiak aiatzen dira, ez? Osa, sinopsi moduko bat. Bai, osa, garatu gabe. Bai. Eta askotan, karo esate dute, jo, zebaz ez dute egiten telesel bat honi buruz. Eta azkeneko astetan batzuekin juntatuta ez, zatezu, karo, zuk ezin duzu esan kreatibo bati. Ilazu historia bat, zua eta joni buruz. Ez, historiak normalen haien buruan ateratzen dira. Eta gero gauzatu egiten dituzu edo hobetu indletzak zu, baino. Esatea nahi dut 18 urteko euskal elite batekin eta inorrek ez daukela burun. Irabazi arte ez dakit, nik ez dakit ez dagoen hemen, baino. Zantzuten, estrenatu baino 5 urte aurretik jazeukala buruan, zuzendariak eta gero ja... Zuzendariak burun. Bai, nik hasten nien, baina guaztenerako, eta esantziat, urte bat lehenago. Eta esantziaten, futbolaian ibiltzen zeaten, keba. Eta esantziaten, bale. Eta urte bat berandugo kastina deazan, osa imaginatu. Orduan, ideiak beti buru Bai, batetik norbaitek ateatzen baditula. dira, ez? Eta zuk forzatzen dezunen, eta esperientzia hauket saiatu geha pare batetan, gero ideiak bueltak eta ezakizun hundik hartu, ze azkenen artifiziala geratzen da, ez? Norbaiten ideia polita danen esatez, ostra, bale, hau, eta gero ja hobekuntzak eta ni ez naiz espertoa gidoietan, nik ez daukat idei buruz, baino dan jendeak esatu, bale, hemen pixkat igual hobetu, pertsonaje honi pixu gehiago eman, edo gaztetxon bat sartu jende gaztea pixka konektatzeko, edo gauza horiek erresago dira, baina ja historia baten sortzen dituzu. Ja. Zuek ustezue lortuko degula edo badagola jada modu bat zinema edo fikzioa euskera ziteko edo badagola eusko labeldun zinema bat edo bestei kopiatzen diegu edo gure ahotsa topatzen nahi gea, ze pelikula amerikano bat, badakigu, irudikatzen dugu nola ze klitxe betetzen ditu, no? Guk gure modua bilatuko dugu edo bilatzen ari gera edo jada badaukagu zinema euskalduna egitekoa. Ari gera ez, oraindik ez. Ez dut uste, zuri esaten baitzute euskal zinema nolakoa da? Ez ez dut irudikatzen, ez dakatu Ez dago oso, eta amerikar bat, kizu, animadora daude, mitiko instituto, daudelako mila, ez? Nik uste daudela euskal produktuak, hola, pixka suelto. Galdera hori indiazunean, etorri zait, 8 apellidos baskos, eta hori ez baina hori gutaz zindutena. Gure estereotipoak. Irati errementari, hori bai. Dana daukate. Badakagola iruditegi bat euskalduna. Eta gaina, mitologia eta hori bai. Ermita igual erderaz egin dana, baina... Kalo, baina la ermita kasuan zuzendaria ez da euskalduna. Osa, Carlota bera hemen rodatu da, eta hemengo, baina ez da... Baina historia hemen kokatzen da, ez? Bai, eta badaukabe bai, nola baiteko ari bat, ez? Bai. Aigea gure izaera hori sortzen. Sariak eta bintzat irabazten. Edo sortuta dago jada eta... Badago, eta uste dut, eta nik guztiz adoz nago, zurekin, gainera berdinak etorri zaizkit burura, eta beste hainbeste. Baina, gero bai, sentsazioa batzutan da, hori, esan duzuena, elite bat, euskeraz. Ez, elite badago, elite egin dago. Guazen gurea sortzera. Elitek daukan publikoa erakartzera, bale, hori bai. Baina, elite bat euskeraz, ez, igual, ziurazki, elite batek gure testu inguruan, Euskal Herrian... Ez du zentzurik. Ez du zentzurik eta ez du funtzionatuko, ez? Orduan, nik hor katazka asko dauzkat. Badago nola baiteko nortasuna eta igartzen da zineman. Baina hartu dezakezu instituto bat, hemengoa, edo ikastola bat, edo Euskal Zer, eta hor historia bat hor kokatuta kontatu. Ez dakit, galdetzen nahi naiz, eh? Gurea bada horrela, baina bai badaukala Amerikar... Kutsu hori, ez da? Bai. Kapiteina dago, beste kapiteinarekin. Claro, eta bada formula bat, ez? Funtzionatzen daren formula bada, ez? Baina guazen zerbait hausartzera, ez? Bere egunean zinemagileak hausartu zian moduan,
ez dakit, Paul ausartuan moduan irati bat nintzen, edo, bueno, Moriartitarrak, edo, bueno, Asier Altuna bat, edo Telmo, ez? Haupatxe beste bat, ausartu zian moduan, guazen beha ausartzera telesaiekin, bueno, bai, Elite badago, Elite Fontena dago, ez dakit, baina Elite batek Euskal Herrian nire ustez, da, igual ja zahartuta nago, Danak ikode kontaktuan, haber zo zerratera. Claro. Esaten dugu, ez du, hau irikita dagoela, telesaiak egiteko, ze horiek ideia asko kitzu dituzte, eta oso firma polita daukate, ez? Hori da, badauke, zigilua, ez? Euskal Zinemanen zigilu hori badago hor. Baina, hori, Elite baten Netflixen funtzionatu du, Madrilen funtzionatu du, baina hemen... Igual telesaietan falta da gehiago, zinema bai, baina telesaietan... Ez Madrilera juntu zara, eta hemengo zera hori lagunekin hitz egiten dozu, elkartzen zara Madrileko batzukin, eta ezberdina gara. Bai, noski. Kultura, hizkuntza, bizitzeko zera, orduan nik zalantza daukat Elite batek hemen, zenbat, gero igual harritzen naiz, datuak ikusten dozu, eta esaten dozu. Hasi berriak ere zertara alzari de klase bat hemengoa, momentu honetan. Ja, baina askotan kritikatu izan zaio EITB-ri igualde. Ideiak kopiatu egiten ditu, ez ditu berezkoak ateatzen, edo berezkoak ate izan ditu guazen bank bat, edo ez dakit, eta jendeak igual gehiago aldarrikatzen du hori, baina gero kontsumitzen du beste kopia den hori, edo ez dakit. Eta gehien funtzionatu duela... Zakit, esan detenak zentzua dakar. Bai, totalmente, baina ez dakit zindan ara, ez dakit soluzio arazo, buruak bueltak bat izkit. Eta gero... Edo alde batetik egin daitezke kopiak edo beste produktuetatik, beste produktuak erreferentzi moduan hartuta, produktu berriak, eta euskal zigilu hori dun beste produktu batzuk, Irati eta horiek. Eta niretzako baita hurrengo urteetan esperimentatu. Osea, eske bestela ez dugu jakin behar. Ausardia behar da, zuzendariak behar duten moduan, ausardia eta imaginaria esateko. Zuk, segatik, ingo dozu beste pertsonai hau, ez? Ausardia, ez? Probatzeko eta experimentatzeko. Euskeraz denetarik indaitekela. Hori da. Eta ez jakintasuna da, baina igual, Goenkale bat, 21 urteko telesail bat, originala, ez? Hori, kopia bat ez duzte izango zanik. Osea, funtzionatu dute, ez? Ideia originalak, ez? Igual kopia bat. Eta telenovela badago, Goenkale, da telenovela. Coronation Street klasa, hortik hartutaz egon, ez? Más o menos, pila bat urteko kale bateko. Claro, bai, eta ideiak bai, ez? Arralde horretik handago, Eiteben dago, hor jarraitzen du. Ez dakit egunen baten apokalipsis zombi bat egiteko, ze ja dekoratua pixkatzea dut dago. Ondatuta, baina, bueno. Baina bai, ausartzen zen da eguneroko bat, ez? Claro, eta galai horretan gainera, ez? Hori Galiziarrak. Euki dute, lenguan komentazioaten pila bat fikzio dituzera, ze daukate, beste Goenkale bat dela pila bat urtetatik. Bai. Egunero martxan, eta orduan, daude aktoreak, produkto, osea, talent, ruedari martxan, eta orduan, erresago egin dute hortik, spin-offak, eta beste produkzio batzuk, ja badaukatelako hori. A ber, hemen horiten da. Bueno, esaten diate, denboraz justu gabiltzala. Bai, jarraituko dugu, Bukatzeko, ez dakit, ondorio bat, edo zuek, ez dakit, mezu bat, edo zerbait, esaldi bat, edo zerbait argi utzi nahi dezutena, edo bukatzeko zerbait, ez dakit, azpimarratuko zenuketena. Hitz egin dugunean inguruan, o... Niretzako, orain euskal plataforma daukagula, euskal fikzioa daude, euskeraz bikoizteko fikzioa daude, aukera bat eman, ikusi eta feedback eman ere, ez? Eta, bueno, hori kontsumitzeko, ez? Ze kontsumoak inbertsio gehiago hartzen du, inbertsioak lan gehiago hartzen du, eta, bueno, hori, errueda hori martxan jarri barra daukagula. Eta jartzen nahi gehala, Zuazuk? Bai, pixkat hori apustua egiteko eta konfiatzeko euskal kontsumoan eta indar gehiago emateko. Euskal aktoretan, bai. Bai, bueno, kontsumitzen duten agu gera, así que bai. Bai, hori da, ez, aukera bat emateko euskal fikzioari eta, bueno, asko gaudela oso onak eta oso sortzaileak eta ideia pila batekin eta badaukagu dana egi bihurtzeko eta horrek sortzeko orduan. Guazen sortzera eta guazen gero ikustera, kontsumitzera. Herri txikia gea, baina asko daukagu kontatzeko, ikusteko, eta... Bueno, honekin bukatuko dugu gaurko, hemen mai inguru hau, baina galderentzako tarte bat irikiko dugu. Ikusten dut, ez dakit mikrofonoa badaukagu, bai.
Hor, urtzik esku altxa du. Bai. Bai, horratzen neon eta zaitu oso ondo garbi gelditu, aipatu duzu datorren udazkenean grabatuko hori, noiz grabatuko den urrengo telesaila primeran erako eta zenbat grabatuko diran datorren kursorako edo? Datorren kursorako itxita dauzkagu pare bat, zerua hoak esan dezaket hori bigarrena izango dela hori iraiana grabatzen hasiko dena, gero daude hiru, hor daude sinadura gabe oraindik ezin direnak esan, nik uste urrengo urten espero dut 4 telesail estreinatzea euskeraz fikzioak. Datorren denboraldian, 25ean. 2024-2025 denboraldian, 2025ean 4 telesail primeranekoak. Bai. Eskerrik asko. Eta 3 telesail die potentegoak, eta bada txikigoa webserie antzagia daukena, baina bildurrezko inguruko arlokoa, orduan. Bueno, baita makusitorria, ekoizpen batzuk atzeatzea tebarra izan ditugu, hau da, baita enkaje de bolillo, sin bardana. Eta, baina hori, martxan jartzen hasia, osea, aber urren urten esadiket 8. Ze orain irikita dode jaldia, 17 arte horregatik, aberri ideia asko datu zen, eta ideia hori gauzatu ditzazkegun. Adio ongo gehi, eskerrik asko. Noski bai. Galdera gehiagorik? Animatu mesedez. Galdetzea. Estela ni galdetuko izuet, Claro. Kaixo, berandu zamalturren ez da ezakit aipatu duzuen, ikustu dut gizideke jakitea ea ze eragina daukan edo ze eragina ikusten dezuen daukala euskal fikzioa kanpoan. Ze lehen hori irla bat bezalako zerbait zen, ez dakit aipatu duzen lehenago, eta gaur egun nola ikusten dezuen, kanpotik nola ikusten gaituzten. Esker. Ez dut oso ondo ulertu galdera. Euskal fikzioa kanpoan. Kanpoan duen eragina. Beitu, nik adibide batekin erantzungo dizut. Itxaso estrenatu zen primeranen, da ondoren Netflixen, ez dakitzen bateko tarteakin edo, eta justu Madrilen egon nintzen, estrenatu zanean Netflixen, eta inguruan euskan, egia da, nire inguruko gehienak aktoreak direla, edo, sektorekoak. Baina jende pila batek esan zidan, harrituta ze ona zan telesaia. Eta ni beharritu nintzen. Karo, ez gaude ohituta, ez? Euskal fikzioa Madrilen kontsumitzera, ez? Plataformetan egotera, ez? Netflixen ez dakitzen bat telesaileo edo pelikula egongo diran euskeraz. Orain ari desartzen, baina orain arte. Bai, gutxi, baina gutxi. Orduan, oso harrituta, baina oso pozik eta ikuste zuten, lehen aipatu dugu pixkat modan, euskal sinema eta orokorrean euskal audiovisuala, bai aktoreak, bai ekipoak eta abar oso ondo baloratuta gaude. Eta nik uste dut, ikusten dala, sarietan eta euskal audiovisualak zelako arrakazta eukitzen da ben Espainia mailan eta haratago, ez? Orduan, nire bizipenak oso hona dira. Gero bezaldetik irabazi hartekin justo pixkat. Justo kontrakoa. Baina bai izan duela leheno badagola eguneko bat edo erosi behar dela nola izan da hori. Bai, legeak egite dute, idioma, hezkuntzako ofizialetako eduki batzuk eduki horra. Eduki behar diala, orduan ez dakigu horregatik den, ez dakigu zer ez. Baina bai erosizula Disney Plusek lehenengo denboraldia, baina jende ez da enteratu, ez zaio bombo eman, ez da jarri hor kartela, orduan bilatu behar dezu aurkitu alitzateko, eta, karo, kanpoko inorkezu bilatuko euskarazko telesai bat ez badu ezagutzen. Orduan, bai idatzi diatela batzuk Argentinatik, edo beste batzuk Bartzelonatik ikusi dutela, eta ke pasada. Eta batzuk igual Argentinan hasi dela neska bat futbolan jolasten, gure telesaia ikusi dulako, eta gauzaiek dira, guau, baina bai, nire kasuan ez da potente izan. Baita horrek beste txarla bat. Ja. Bai. Nola jarri edukiak hori plataforman. Ze, karo, jartzen baituzu kontsumitzen dira, baina dauzkezu pila bat, eta gero nola egin hori kontsumitzeko, eta hori
Bai, posizionamendua nola... Hortaz. Ez dakit erantzun da gelditu dan. Bueno, galdera gehiagorik ez baldin badago, nekin agurtuko gea, eskerrik asko, etortzeagatik. Zuei. Zuei ere bai, publikoari ere bai, eta, bueno, hau izan da, crossover jaialdiko lehen eguna, telesailez disfrutatzen jarraituko dugu, egun hauetan zehar, eta primeran plataformarekin bai. Eskerrik asko.